Amaia Arbina, 19 urteko errugbilari ordiziarrak, Espainiako selekzioarekin olimpiar jokoetarako sailkatzea lortu du. Aurpegia nabari zaio horrek eragindako ilusioa. Zelanda Berria, Frantzia eta Keniaren aurka neurtu beharko dituzte indarrak. Teorian, lehen biak dira talde gogorrenak, baina zazpiko errugbiak zelaian utzi ditzakeen zuloak aprobetxatu eta sorpresa emateko gai ikusten du taldea. Nere aita rugbilari izandakoa da, nere bi osabak Ordizia Rugbiko kluben paper importante bat izan dute. Eta nire aita baita izan da eskolako entrenatzailea, niri entrenatu ziten txikitan. Zuk ez zuen aukeratu, zure errugbia etorri zitzaizun... Bueno, aukera bai izan, nu, nire izpa adibidez, probatu zuen, baina gero esan zuen, nik ez denai. Aunque bain bueltatu da eta konturatu da gustatzen zaiola, baina... Eta nire nahi baita rugbilari da, Ordizia Rugbiko kluban jolasten du. Eta bueno, ni berekin hasi nintzen entrenatzen txikitan, 5 urte nitula nire anaien lagunekin hasi nintzen entrenatzen, 16 urte arte, eta 16 urtekin ja mutiekin ezin nuen jarraitu jolasten, eta Hernania jo nintzen, emakumezko taldera, eta bueno, gero baita ni pixkat ibili naiz, bai, gero Baiona jo nintzen, emakumezkon 18 urte azpiko liga jolastu genuen, Frantzikoa. Bigarrena gelditu ginen, esan plazer bat izan zen Frantzian jolastea. Eta urten INEF-eko taldekin jolastu dut Bartzelonan, eta Divizion d'Honorra irabazi dugu, así que niretzat urte boro bila izan da. Emakumezkoen errugbiak tamalez, ez dauka eskaparatea ondirik. Zuk ere ez dautzezu, eta kolpetik izango du eskaparatea ondirik. Ez egin mediotan hartuko zarete. Emakumezko rugbintzako nik usteet izango da laldak eta oso ondie. Jende askok ezagutu gali izango doz, ze joko olimpikok mundu guztin ikusten die. Eta azkenen neska gazte asko rugbi animatzea eta rugbi probatzea etorriko dienak, asko izango dien ikustete mendik aurrea. Nola hartu dute etxean? Olimpiadena, ez da egit, ze kuadrillan, etxekoek, ez da egit, ze reakzio handa zure ingurua? Bueno, ba emozioa ez. Nire gurasok eta bai nire nahien nire aizpa eta nire gurasok etorri zien Dublina proolimpikoa ikustea. Eta, bueno, egizan, ba, imagino izan bostak negarrez gauden hor, besarkatzen, bueno, ba, nik uste azkenen arro daudela, oso pozik eta emozionatuta ez. Baiz, duela 6 urte edo definitu zen errugbia olimpikoa izango zala eta ja, federazio askok begiz jota bai. Duzuten, en plan, goazen taldeak lantzera, hartara iristeko, eta prozesu oso luze baten kulminazioa da, ez? Behin jakin da, olimpikoa izango dela helburu harri dago, lana eta plaza lortzea. Bagenekin zai izango zala, ze lehenengo 4 plazak serie mundialetan lortzen die, eta serie mundialetan lehenengo 4etatik gelditzea oso zai izan, ba, Zelanda Berri edo Australia bezalako taldek izan da, ez? Eta, bueno, bagenek igun prozesu guzti ezein izango zen, eta nola lortu bilete hori. Eta, bueno, azkeneko momentu arte iritsi gea, eta azkeneko momentu horretan lortu dugu, ba, nahi genuna. Baina, gaudena, esan duten bezala, lana eta lana. Zuk dedikazio esklusiua daukazu errugbiari, ez nahi, ikasketan ari zara, baina azkeneko hilabetetan uste dut bakarrik kontara, hau zara? Bai, aurten urtarriet, bueno, abendutik aurrea praktikamente errugbia bakarri dedikatu naiz, ikasketak alde batera utzi ditut, baina, bueno, bakarrik aurten, ze nik uste eskusa nahiko nahi dutela. La urte barruia berriz izango duzu. Eskusa nahiko nahi izan dutela, eta bai, egia esan ikusi nuen zebenen leku bat izan nahikela, eta, bueno, Rioa juteko aukeran nituela, eta hor duen ez nuen bi aldiz pentsatu, oza nuen, bueno, ama barkatu, aurten rugbia dedikatuko naiz, datorren urten jarraituko dedikazten, baina hori da, aurten bakarrik rugbia dedikatu naiz. Alde handia dago zazpitik abagostera errugbian. Esplikatu da zu errugbi zazpia noa den, zenbat irauten duen partiduak? Errugbiko zelaian dimentsioa berdin-berdina da, baina 15 jokalari izan ordez talde bakoitzen, bakarrik 7 daude. Eta, bueno, imaginatuko dezu bezala, espazioak izugarri handik die. Orduan fisikoki izan behar zea atleta bat, eta pase bat ez da berdine 5 metroko pase bat, edo 15-eko bat, orduan espazioak izugarri handik die. Gero baita, bueno, 40 minutu iraun ordez zati bakoitzak, 7 irauten do. Finala balin bada 10 minutu eta 10 minutu irauten do, baina normalen 7. Eta, bueno, nahiz eta iruditu 7 minututan ez zela nekatzen, bigarren minutu zaude ja, ez zindetzu da gehiago, bai, noski. Eta, bueno, nik uste teknikoki, teknika gehiago izan behar dezula 7-ko rugbin.
Eta gero baita, bueno, ba, adibidez 15en plakaje bat egiten duzu, altxatzen zea, rekolokatzen zea, denbora gehiago daukezu bai pentsatzeko eta bai zure akzio egiteko. Sebenen egiten duzu plakaje bat, inbehar duzu garbiturraka, rekolokatu behar zea eta hasi behar zea ja defentsa lana egiten. Ba, nik uste fizikoki hori da, desberdintasuna gehiena fizikok markatzen du. Zer moduz taldean? Gize zigro daukazu, dakidan ez zuera taldeko lotxagabea, omentzara. Lotxagabea ez. Ni naiz desparpajo daukera. Gaztena zuzera? Bai. Gaztena ari? Bigarren gaztena 23 urte ditu. Bai, ba, egia esan, bueno, Espainia konkretuki nahiko talde veteranoa, digamos, da. Gehienek 30 urte inguru dituzte, batzuk 30 pasata, baina neri... Zuzera aizpa txikia, zara? Ba, bai, enana deitzen diate. Baina neri horrek berdin ditze, azkenen talden bai zelaien barrun eta bai zelaien kanpon, nire aizpak die, eta nire laguntzen diate bai 30 urte izan da, bai 25 edo bai 19 izan da. Zue normalean lehiaketa txikia jokatu zuzue, baina egizu jokoak beste dimentsioa diala, ozan, 10.000 atleta dengo zarete, ez dakite kiloletik kanpo zerbatxek ilusio egiten dizun jokoetan, ez dakite aurretik ere jokoak jarret juzen dituzun, ez dakite. Bai, bueno, ni 2004en Txinan egon nintzen, Nanjinen, 18 urte azpiko joko olimpikotan egon nintzen. Eta, bueno, egia esan, aukera izan una adibidez atletismoko kompetiziok ikustea, eta nik uste hoi zuzenen ikustea harrigarri dela. Eta, bueno, Brasilen niri gustatuko litzaidake, adibidez Usain Bolten karrera bat ikustea, edo, bueno, errelebok ikustea, holako atletismoko probak nik uste harrigarrik biela zuzenen ikustea. Ez dakit nola da, ez dakit ikusi duzun zerbait inguruneari buruz, Rioko hiri olimpikoari buruz, edo aratzarete gerturatu, ez dakit informatu zareten zaleiaren inguruan, ez dakit badakizu zerbait? Bai, bueno, ni otsailen seri mundiala jokatzen Sao Paulo egon nintzen, Brasileko beste hiri handi bat, eta, bueno, egia esan niri asko gustatu zitzaiten. Bueno, baita nudazan, orduan, eguraldie eta dena tropikaloi asko gustatzen zait niri. Eta egia esan, bueno, niri ingurune asko gustatu zitzaiten. Baita egia da zure hoteleko ingurutik atera eta ikusten duzu ze pobrezi dagoen, ez? Eta horrek baita fiskat pena ematen dizu. Guk, bai, adibidez, rugbiko zelaien entrenatzen geudela eta ikusten duzu ingurunea eta dena favelaz bete eta konturatzen zaze pobrezi dagoen Brasilen. Baina, bueno, gero baita zikan... Bai, hori galdetu behar nizun, ez da egite asko hitz eginda, ez da egite... Bai, egia esan jende asko galdetzen dit, haber zikan inguru horretan, baze... Ea beldurra daukegun juteko, edo ez, bueno, ni otsailen egon nintzen, eta egia esan, bueno, guk esprai batera ematen genuen beti, egunero ematen genuen, bai entrenatzeko, bai kale ateratzeko, supermerkatua juteko, eta egia esan, bueno, guk hoi bakarrik erabili genuen, eta ez genuen inungo arazoik izan. Beraz, nik uste aurten, bueno, uda honetan ez dela inungo arazoik egongo.